Hor dago beraz, Pedro Ayerbe medikuak proposatzen duen erronka hori etorkizunera begira. Eta etorkizun horri aurre egiteko beste esparru batean bada ere, Azti Teknaliak egoitza berria inauguratu du aste honetan Bizkaiko Teknologia Parkean. Aztik egoitza honetan kokatu du elikagaien ikerketa saila, eta bere egoitza zaharrean, Sukarrietako egoitzan alegia, itsas ikerketaren saila mantenduko du. Elikagaien ikerketa sail berria teknologia berriarekin hornitu dute, hala nola mikroegituren laborategia, zentzumen bidezko analisiak eta sukaldaritza esperimentala. Sail berriaren hornikuntza izarretako bat, KAS ekipoa da. Ekipo horrek hotza sortzeaz gainera, maiztasun baxuko mikrouinak igortzen ditu eta bien kombinazioaz janaria izostean sortzen diren izotz kristalak txikiagoak dira. Ondorioz, jakien testurari kalte txikiagoa egiten zaio. Aztiren egoitza berria, diziplina anitzeko 70 adituren lantokia izango da.